trompele huil, uda ondarra urriarren atzenetan, atxe, soargi, itxasbera, neure martxan eldu gara irlaraino. Emeren alboan igeri egin bitartean, pentsamendu importanteak izan ditut, Ez naiz depilatu, zuri nago, baino jantzi berria behar dut. Karrabasoak zeuden aitzetan. Bizko raritu gara, amaieran musu bat esker zorbaldan, beti bezala. Eta berbak Ber, berba berriak, neure meibi. Ez dut emozio horik sentu, sentitu, ez dakit nora alde egin duen nire urrumen hileta soinuak. Ez dut ezer esateko beharrik nabaritu, ez hitz samurren bat estarrian trabatuta geratzeko beldurrez, lehenago bezala, ez pada. Ze esanek enbarazu egiten dutelako balioa egite utzari eman dai dizuenean. Emek ez dit esan maiten hauenik, ez da zen ere. Kantitatea edo intentsitatea baote dira saltzeko moduko kontzeptuak. Emek ez dio iez egiteko betarik ematen esaldi magiko topikoari. Barne muinetan gordeta eramateko nahi du, ez bestela. Kamera baten bidez ikusita bezala gogoratzen dut topaldia. Ni neu, neure buruari begira, bikoiztuta, esenan eta esenatik kanpo aldi berean. Irudi segida batean lagur bildua hal nuke, eta irudiak esaten esatean ez dut ikusmenaren bidez hautematen ditugun edukiez. Zen batez ezaba ezinago dira ukimenak, entxumenak edo usamenak sorturiko irudiak. Eta horien baturak osatzen dituzte irudi mentalak, eraikuntza sinestizikoak.